Bueno, gaurkoan Elgetara etorri gara, jantokixako 20 urte egin jabelako, hainbat bizipen, hainbat anekdota eukiko txue, eta gu gaurkoan horrek jakiteko 3 protagonista, 20 urte zen 3 protagonistak egon gora. Guazen ez auketara. Esan bezala, Elgetako jantokira etorri gara, 20 urte bete daudelako, eta, Ana, 20 urte, pasaudia urte batzuk, ez da? Bai, asko, eta historia asko kontatzeko ere, bai, asko. Ez gendun pentsatzen hainbeste urte irautie, baina, bueno, azkenien denbori pasau egiten da, eta holan. Zelatan sortu zen, edo bihar baten arabera edo uste dut, ez da? Ni, por ejemplo, basarri baten bizi naiz, 16 kilometrora, eta niretzako zan lan handixe, porque, karo, eguardixen umiketxea eman, gero berriro ordu bitiretako ekarri ber, eta gube orduan basarriko jente gexo bizi zan, etorte zan eskolara, eta hori jantoki baten premise genduken, eta horribile ginen burrukatzen. Eta, gero azkenian kaleko jentiare apuntau zan, eta, ala hola hasi ginen oso moru honian, ez? Baina, ez mairik, ez zilaik, ez fregaderaik, baina, hasi ginen, eta, hemen segitzen dugu. Hasieria gorduan esan geke pin bat kostau inzala, ez da? Samurra etzala izan? Etzan izen samurra. Aldemeneko gelati zilak ekarri, maixek ekarri, gero berriro eruan, umien lababoen garbiu ontzixak, eta baina, enginun, ordo batzuk geixo sartze ginu zen egunero, baina, azkenien lortu gendun, da, hemen dago, eta ume pilo badabitz, eta gustora. Ez dakit, funtzionamendua ondala 20 urtekin alderatuz asko aldatu da, edo, claro, urtia behorrea pasau dira, zelako evoluzio euki daunek? Jantokixak, Elgeta herri txikixe esanez, evoluzio hona euki dau. Gero eibertik jente asko etorri da bizitza Elgetara, hor txalet batzuk entzito ben, eta gazte jente asko etorri zan, eta orduan ume asko, gaur egun gaure 5 monitora. Oindala 20 urte, eta beratzi umekin hasi ginen, jantokian, eta gaur egun dago 78 edo bitxan datan txendeu, eta bai, ume asko dago. Azeta zixo oso ona. Hogei urtetan anekdotak pentsaien dut asko egongo diala, ez da jantoki honen barruan? Bai, badaoz, ume batzu, ni akordatzen naiz ume bat etorri zala, eta hor frigorifikoan onduan jarri zan, eta ez ginoan lortu jartzia bere lekuan. Osea, ordu biterdietan, joan zan eskolara, zer janbarik, eta, baina gero guztia etortzen zan, nire semia bintzat, bebai, danok hemen bat, tere, eta nire semia esaten zoztan, ama, ni zelan deitu bihotzu, tere, ero ama. Neri ama, zelan dutxuko ez da zu, ezke danok esaten dutzu, tere. Ja, baina danok esaten badiez, neri ama esaten, baina, ondo, gustora. Badauz anedota batzu, ume batzu gero kalian ikusten dutzu, eta tere jantokikua, eta ja ez nahiz tere normala, tere jantokikua, eta baina, bai, gustora. Orduan, izena be aldatu izatzu 20 urtetan igual. Bai, nien bere Elgetan naiz tere guarritzakoa, ze baserri baten bizi naiz, tere guarritzakoa. Baina oin ja, umiendako naiz, tere jantokikua. Eta, Ana bebai jantokikua, Marga bebai, danok. Azkenien umiak, jantokiko referentzia dake, eta hortik, baina ondo. Sukaldian sartu gara, lehenengo egunetik hemen jantoki honetan lanian ibilidan pertsoniari pare bat galdera egiteko, Marga, zelako egunerokotasun egoten da? Lan asko egoten da edo? Bai, lan asko bai, egunero, hombre, denbora gutxi daukagu, eta bizkor egin behar da. Umiak ze moduz porta egin dira? Ondo, ondo. Jaten, gutxi gara bera, arraina, ez aia gustatzen, baina, Bizitzen jarraitu nahi dugu, egalak astintzen, aitzea mozorkatu.
ikuste zabe txukun jaten. Gozua hau? Bai. Bai. Eta ze dagotze gaur jateko? Puria. Eta bigarrena? Arraina. Da, gustan izatzue? Bai. Ondo jaten duzu zuek? Bai. Ondo jaten duzu zuek jantokixan? Ala, keja hoite zai asko. Ondo jatu. Askotan etorte zai? Bai. Lagunakin ondo pasaitera? Bai. Eta zen moduz portatzen dira, tereta? Gaizki. Ondo? Gaizki. Eta asko gustan izatzue jantokire etortia? Bai. Eta zuek ondo portatzen zai? Bai. Seguro? Bai. Askotan etorte zara jantokira? Bai. Esan ba egunero. Egunero? Egunero etorte? Bai. Orduan ondo pasatzen duzulako, ezta? Bai. Urtetik anez. Bi urte? Bai. Orduan ja, hemengo nagusixena zara isa, Dan esatuko zu hemengua? Bai. Ez dakit, jogei urte honetan be, umian jarrerak asko aldatu dian, lehen zemoz portatzen zian, oin zela? Nik uste lehen hobeto portatzen ziela. Gaur egun geuse bat esan eta ez te bentzuten lehenguen igual 3-4 aldiz esan berdiozu. Eta egunero gauze berdina, klaro. Egunero. Horre, liskarrak egoten dira, ezta? Bai, asko. Gero ipintzen ditugu hor, itxuri gaur egun ez da esan ber zigorritza, eta orduan pentsatzen ipintzen jogu, bastar baten, baina, bueno, esaten dabe, ja pentsau debela, baina, bueno, ordu erdira berriro pentsatzen egoten dira, normalien. Urtetik urtera ikusten duzu gero eta jente gixau apuntatzen dela, edo ez dakit zelako funtzionamendu eukiten dagoen urtetik urtera? Bai, nik uste baietz, ja guraso bisak normalian lan haitzen dabe, eta, bueno, hau jantokisa, bazkenian, ondo etortzen da, danendako. Lehen basarrikoak etortzen ginoan, baina hon ja kaleko jentia be, bai, asko. Gaur egun be bigu jakitea jantokisak zelako funtzionamendukon, gortarako Irene dako gurekin. Irene, bueno, explika iguzu piti bat, gaur egun 20 urte pasau dira, baina gaur egun zela funtzionatzen dago? Bueno, gaur egun, azkenengo urtietan ikusi dugu jankide kopurua goruz doiala, eta ja bagabiz urte batzuk ja bi txandakin. Zer, lehen hasiera baten txanda bakarrakin hasi zen jantokisa, baina, bueno, kopuruak igotzen zerenez eta erabaki izan bi txanda itxia. Orduan itxen duna da, dauko eguardiko tartia 12 ordu bitxarditara, eta tarte horretan itxen ditugu gutxora bera ordu beteko bitxanda die. Orduan oin lehengo txandan 12 etortzen die gaztetxuenak, txikitxuenak, aurrezkuntzakoak eta lehengo mailakoak. Eta bigarren txandan, bigarren mailatik 6. mailaraino. Gutxi gora bera oin, jankide kopurua ohikoak dauzkogu 70 eta 80 artian. Egisa da egunero kopuru horrek ez diela gelditzen ze, badauzko gumiak igual hastian egun bat gelditzen dienak, beste asko egunero, baina bueno, egun batetik bestera aldaketa egoten da. Baina bai, kopuru altuak die, kontuten hartuta 128 ume darela eskolan, isa 80 eukitzia jantokixan alta eman da, portzentai altua da. Baina nik esango nuke, askok gustora hartzen debela tarte hau, bai kanpoan jolasian gustora egoten diela, baina hor danetik. Eta gero janaritxakin danetik dago. Dauzko jatunonak, eta dauzko jatunak ez dienak ainonak bai, eta horri biltzen ga, saiatzen, adosten beraiekin, benga gutxinez hartu bihu, benga boskutxaraka da, benga animoak emoten, eta benga saiatzen danean, esaten ze ondo, hor saiatu za, eta gainera erabe konturatzen di, eta etortzen dien eragana, Irene, gaurre jandot, eta erabe oso posik egoten di, Irene evoluzioakin. Orduan, horbe badanetik, azkenean jantokia da espazio bat, ez da geletan bezala, hemen danak elkartzen die, erendako beda espazio desberdin bat, ez da geletako espazio hori bezala, orduan, batzutan gatazkak igual gehiago egon aldie, eta hor lanketa ondu izaitzen dugu gatazken inguruan. Gatazkak nola bideratu, nola konpondu, gero geletara eraman behar baldin bada zerbait geletan belandu, eta hor bai dauku lanketa ondu izaitzen dugu gatazken inguruan, eta elkarbizitza ibaindara ondu izan dut zau, jantokixan. Zeuri zorionak, hitzen lanagatik, eta beste, hemendik 20 urtetara, berrez behueltagoeken esatea, berro 20 urte bete dira, ea. Bai, egisa da, berrikusiko. Ni igual hondikan hemendik ibiliko gaueltako, osake, oso ondo. Ez mila esker. Asko, bai, zuei.